Gipuzkoako Foru Aldundiaren adimen lehiakorra ekimenaren inguruan, Ekai Center eta Garen enpresaien elkarteak adimen lehiakorra enpresa txikietara eramateko proiektu bat jarri dute martxan. Baina, zein tresna erabilitzakete enpresa txikiek adimen lehiakorra implantatzerako orduan? Adimen lehiakorreko tresnak ezinbestekoak dira informazioa jaso, prozesatu eta transformatzeko. Jarraian, tresna gehigarriak aipatuko ditugu. Lehenik eta behin, bilatzaile espezializatuak. Produktu edo gai espezifikoen inguruko informazioa bilatzeko tresnak dira. Adibide modura, europapages.es aipa dezakegu. Europako 3 milioi enpresa daude erregistraturik orrialde honetan, eta honen bidez, produktu, zerbitzu, jarduera edo enpresan inguruko informazio zehatza jaso dezakegu. Bestalde, patent scopen bidez, nazio zein nazioz kanpoko patenteen inguruko informazioa jaso dezakegu. Bigarrenik, datu base espezializatuak. IPyme web orrian, enpresa txiki eta ertainentzako laguntza estatistika edota neurri administratiboen inguruko informazioa bildu dezakegu. Horrez gain, gure interesen araberako edo beharren araberako datu base pertsonalizatua sor dezakegu, Excelen bidez. Hirugarrenik, meta bilatzaileak. Hauen bidez, bilaketa bat era sistematizatuan egin dezakegu hainbat bilatzailean bidez. Adibide modura, OVTT zientzia eta teknologia meta bilatzailea, Enbiomania enpresa mezularien bilatzailea edota Kelisto telefonia, aseguru, finantza zerbitzu eta gas tarifen bilatzailea. Azkenik, datu eta merkatu ikerketen inguruko web orriak azalduko ditu. Esaterako, CaixaBank Researchen ekonomiaren inguruko informazioa lor dezakegu. CIA Factbooken herrialdeen informazioa lor dezakegu. Eta azkenik, ICEXen merkatuko ikerketak lor ditzakegu.